Parkean arte da bitxiak eta zeramikako tailerra eta denda. Gauza da egiten ditugun piezak bakarrak diala, eman digula denbora pieza diseinatzen pertsona batentzako edo jatetxe batentzat edo pentsatzen dizu zer da noberena, nola egingo zenuke diseinua eta azkenean zure arima zati bat hor dago sartuta eta industrialean pieza pilo bat daude, dana berdinak, estandarrak eta mekanizatua edo. Eta jendeak ere jakitea artisaun lana lan gogorra dela ere, baina oso polita ere. Eta gainera, adibidez, ahaztuko zaigu nondik datozen gauzak, zer da buztina ez dakigu ja, jendea ez da ohituta eskuak zikintzea edo identitatea, pertsonala, taktua, sentimena, dana.